Gaur Iruñera etorri gara baztandarren onak diren lurrak defenditzera. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabai bermatzeko eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela eta bueno, indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntzitzaien kontra aitzeko. Nafarroko gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, baztandarrek erabakiko dugu zer nolako bazta nahi dugun. Hortaz gainere, Nafarroko gobernuak obligazioa du erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintzea espazio hori edo esparru hori eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea eta ere bai herriari hitza ematea eta UGPA tramitazioa bertan bera uztea. Eta Magnestas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula olako makoproiektu suntsitzailek onartuko, baztanen ez inon.